Herrialdeora jo genuen beti oso paketsu eta eredu bezala zela, Afrikako Suiza zela. Eta bat baten etorri zen aita santua, Juan Pablo segundo, eta handikan egun batzutara hasi zen gerra. Y yo me acuerdo de eso, no se me va a olvidar, porque es la primera que pasaba, pues oían un ruido y ruidos raros y era a las 12 de la noche. Y el día siguiente tenía que ir a estudiar, pero bueno. Y no sabía ni dónde meterme. Y pues nada, y salimos y yo vivía junto con otras personas distintas zonas, daba igual norte, sur, este, el oeste. Ya salimos y ya empezamos a hablar, no sé cuánto, a ver qué ha pasado, no sé cuánto, no sabíamos lo que va a pasar. Había pasado desde el primer día. Anteriormente, nada, no sabíamos nada. Gure gotzaiak orduan, gure gotzaia zen, hemengo gure gotzaia zen, Setien, no, Jose Maria Setienok eskatu zigun, bueno, zuen eskuetan uzten dut, erabakia, baino, esaten digunez, nahiko arazoan zeudete eta nik zuen bizitza gorde eta zaitu behar dut, eta horregatik, erretiratzea eskatzen dizuet. Azken presio handia eduki genuen, han bertakoak ere, presio handia egiten zigun da, erretiratu egin ginen. Eta gero bueltatu berriro. Ja, claro, toke de queda zegoen, ospitalak ez zituen ordu guztik irekitzen, arratsen ezin zen atere, esan da, gaixok ez zian beste moduko gaixok, eta gero, pues, behen arten ikusten genituen, pues, matxetek ziala, eta ni askotan pentsatzen nun, ni hemen nahi nu zerak josten ari da josten, eta berak horra idea alkarreri akatzen, ez zen niretzako ze handia zen, ez, desmoralizazio handia zen. Gure parrokian gertatu zen, ihes egiten zutenak kapitaletik, Kigalitik, hegoaldea, Muginatik pasatzen ziren, gure parrokitik pasatzen ziren. Han egon zian, guk hango saletan sartu genuen jendea, eta han, da, gero monjak eta ibili zian, be janariak eta ematen, da, behan aurra eta hola ibili ginen. Gero beste holako talde bat etorri zan, tutzina, bertako tutziak, gero eta pixka bat gauza gero eta okerro zijoazela, orduan etxetik alde egin da, garauakin etortzen ziran parrokira. Eta orduan gertatu zitzaigun, guk ere presio handia eduki genuen alde egiteko. Eta azkenean alde egin genuen, eta alde egin da handik 5 egunea, 6 egunea, hilketa gogorrak izan ziren, ni egon nintzen parrokian. No, esa gente, pues la mayoría lo que eran todos sus vecinos, y incluido mis padres, mi familia, todos tuvieron que desplazarse y a unos cuantos kilómetros, porque ya les habían afectado ya desde hasta casas. Entonces que me dijeron ellos que habían huido porque ya pasé unos 6 meses o algo así sin saber nada. Entonces, al preguntarles, pues ya me dijeron, no, se desplazaron unos cuantos kilómetros y el segundo día dijeron, no, esto nosotros ya no es para nosotros para seguir y vamos a volver a casa, si hay que morir, pues hay que morir a casa, si hay que seguir viviendo, pues se va a vivir en casa. Y al final pues no pasaron nada. Pero la mayoría que se fueron, que no volvieron, pues la mayoría que no volvieron. Alde baten zauden militarrak alde bateko eta bestek. Heldu zianak, Ugandatik heldu zianak. Eta irratitik ta esaten ari zian, alde hortikan, ez du hil nahi zurikan nola, eta esan zuriri, gu, musungu ginen, haien atzeko hortikan, ja, haien, eta joteko eta joteko, eta bueno, orduan ospitala ostu barra zegoen. Orduan bazaudenan gaixook, batzuk zauden perlezik jota, bazen 10 bat, bestek hanka hautsikin, eta zituzten trakzioak eta horrela, eta haiek ezin zituztela eraman, ezin zialan utzi, eta orduan sartu genituen furgoneta baten, sartu gaixo guztiek zeharka, konbi baten, eta bate bestiri hankak eta eutsi, eta atere ginen, ni txofer. Orduan ailetu ginen hirira, eta esan zidaten, a ber, zertara jontegian, hara, ez du nola deus pintatzen. Eta orduan zen izugarrizko kontrastea, zergatik zu ez zinen, saiatzen zinen laguntzea eta hola, bino han bizi zian deus pasatuko ez balitz bezala, ze. Ez ziaten irikitzen ateekan, eta orduan joan behar zan du nun, Gurutze Gorri Internazionala, eta zen, aizu, nik daukat, kotxe bat, betea, zeraz betea? Eta orduan, eraman jo. Eta orduan, esan zidaten, bueno, zer egin nahi baldin baduzu, gaixo ontzakat, zoaz halako ospitalera, eta, hori ere, da Elizan ospitala, eta esan digute hartuko txustela. Eta orduan, joan nintzen hara, utzi nituen, eta hala bukatu zen dena. Guk ere guri ikusita, beste, gutuei laguntzen geniola, orduan, ia, bertako bizi, tutsiak, zeuden gero eta gehiago gure kontra. Eta orduan guri hasi ziran lehenengo autoridade, batez ere bigarrengo alkatea, lehenengo alkatea, zan da gero beste bigarren alkatea, eta haiek ja guri jarri zigun Interahamwe bezala, zean kolaboradore bezala, hiltzaileekin. Eta orduan azkenengo urtea tentsio handikoak izan ziren guretzat. Nik uste bertako jendeek, oan momentu no, ez dakit, baino nahi duena da paken bizi, ez duena da berriz ere, baino, generazioak ere aldatuko dira eta gero ez dakit noiz arte iraungo duen hori. Baina oain arte igual balio izan du pake nahi hori, ez? Behintzat, niretzat oso gogorra, nik uste, eta bizitu nun hori, eta bizitzea anarkia giro bat oso kezkagarria dago, beldurgarria dago, ni iruditzen zit izugarria dela, ez? Zuk bazu bidoi bat gasolina eta beste batek, hori nahi du eta tiro bat ematen dizu, kentzen dizu eta gelditzen da hain fresko. Eta ez dio inork deus esango, hari. Eta holoko giro hori horren beldurra izango da pentsatzen dut, No, la situación del país lo veo diferente porque son una política diferente, gobiernos diferentes, pero bueno, según lo que leímos en los periódicos, se supone que pinta de una manera, eso, mejorada. Sí, lo único, la mayoría, pues, que quiera vivir en paz, no repetir esa misma situación. Genozidio izan zan lotsagarria. Hori, desastre, eta hori beste zea, eta hilketak, eta hori guk kondena handia beti hasiera zitik eman genuen, hori. Baina pena izan da genozidio horrek eduki du beste kontragenozidio bat. Osea, reakzioa podere hartu duenan, tutsi zirenak bere buruaz hil zituelako eta bar, beak orduan, eta claro, gertatzen ari da hori, gobernuak ez du onartzen. Oraingo gobernua, behantzat bakarrik kontuan hartzen dute genozidioa, tutsien kontrako genozidioa. Bigarren hau, ez du, esan nahi bezala, hori beste gauza bat izan zala, consecuencias de la guerra, no? Eta, claro, hori ez baldin bada, onartzen, ez du behin ere rekontziliazioa sortuko, hori nik hori ikusten dut.